kontzertu ekonomikoa hitzetik urtzera dabil berriro. Eta ez darritzekoa Madrilen onartu berri dituztelako kontzertu lege berria eta kupo berria. Baina baldakigu zer dan kontzertua eta zelan kalkulatzen den kupoa. Baliteke ekonominitua pixka bat lusatzea, baina leginduko gara laburra saltzen. Bialdeko finantzak eta sistema bat aitortzen du kontzertuak, baina privilegio bat da batzuek dioten moduan, asteko euskal lurraldeek kupoa eta ekarpena ordaintzeaz gain dirua jartzen dute erkidegoen solidaritate funtsean ere, eta bestetik sistema jatorriz Madrilek 19. mendean ezarritako zigor bada. Ego euskal herriko lurraldeek buru jabetza osoa baitzeukaten finantza eta zergarloan karlistaldiak galdu arte. Espainian gaur egun bi zerga sistema daude, sistema orokorra eta euskal foruena. Espainiako gasunak biltzen ditu zergak estatu osoan, Katalunia barne, eta dirua Madrilen zentralizatzen da. Aldiz, euskal lurralde bakoitzean foru gasun bat dago eta bakoitzak erabakitzen eta biltzen ditu bere zergak. Baina urtean behin EAEk kupoa ordaintzen dio Espainiari eta Nafarroak ekarpena Espainiaren eskumeneko zerbitzuak pagatzeko. Koroa, armada azpiegiturak, Espainiako gorteak, kanpo harremanak eta bar. Eta nola kalkulatzen den kupoa? Ekuazio bat erabiltzen da eta EAEk Espainian duen pisu ekonomikoaren arabera egiten da ordainketa. EAEren kasuan 6,24ko pisua adostu zen bere garaian eta Nafarroaren kasuan 1,6koa. Ederto, ba, kalkulatu dezagun orain 2017ko EAEko kupoa. Espainiako aurrekontuei EAEren eskumenen zenbatekoa kentzen zaie. Eta kopuru horren 6,24 kalkulatzen da. Geratzen den kopuruari itundu gabeko sarrera kentzen zaizkie EAEri dagokion proportzioan. Hau da, aduanak, defizita, finantzaregiketak, transferentziak eta bar. Ateratzen den emaitza da kupo likidoa, 1.300.000 €. Baina horri azken doikuntza bat egiten zaio, enplegu politika aktiboen finantzaketarekin eta bukaeran geratzen dena da kupo garbia, 9.457.000 €. Hori xedea EAEko erakundiek Espainiari ordainduko diotena.